Iden dara eta zuarategira. Ta ogia? Ni ekarriko dut. Konforme. Ba, ni bide batez komisariati pasako naiz. Eta gero, etxean egingo dugu topo edo zerbait hartzeko beratu nahi duzu? Ez, etxean hobe. Behar bada Andoniekin berbein behar dut. Animo. Guztia beharko dut. Nik ere gimnasiotik pasatzeko aprobetxatu dut. Aizu, behar bada kotxea txominen gana eroango dut garbitzera. Ba, txominenetik pasa behar baduzu, gimnasiora gerturatu nazak ez ezta? Bale, uste dut indar berrituta etorri beharrean, alperduta etorri garela. Ostia, eta kotxea? Non utzi duzu? Ba, ez dakit. Baina, lepoa egingo nuke, hemen bertan utzi doala honen lekuan. Dekan etzinen badeskuidatuko. Ez dakit, behar bada, bai. Joen, aroa, zuniekin egon zara, No, eska ez durduritu. Ni etxera egon ez maletak ustera eta zu Andonirekin geratu zara. Pasa, hause baino nuen behar. Kaixo neskak, Eixo, uste du badakidala zeren bila zabiltzaten. Autoa falta duzu ezta? bai. Duela 5 minutu gara biak eraman du. Kasarra. Okorretatik etorri, maletak etxera igo eta autoa falta. Ba, ni ez di pape grazia egiten. Ba, niri bai. Komisariako buruari garabiak kotxea eramana. Sinale, agindu egondo batzen dizkiela bere langilei. Bai. Garbi dago lagine fina daudela herri hontan. Aizu, oporretatik etorri eta jendea lanean ari dela ikustea gauza ederra da, hemen ez dago deskuidorik. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ha? Zu zer moduz? Bueno, ni betiko martxan. Eta zuek ondo ikusten dut ondo zeratela autorik gabe baina. Primeran egia esan. Ta, gimnasio hasteko prest? Bai, baina oraindikan pare bat egun geratzen zaizkit, Oh, nahiko denba baduzu autoa aurkitzeko orduan. Adarra aiotzen gainera, Tira neska, gaio. Gero arte bai. Agur. Osea, raioin behar dut orain. Ertzaina izateari etekinen bat edatea beharko diozu, ezta? Dezen. Bueno, hemen geldirik ez dugu zer egiten. Nor joango da udaletxera kotxean non dagoen jakitera. No joango naiz, zer remedio. Gero arte. Agur bai.